Kaixo lagunok ongi etorri zarrabarrara! Humorearen epidemo abstraktura. Hemen gauden naiz irratian, zuzenean, oinatetik, munduarentzako, zuekin, Iker Plazaola! Bueno, udariz, ongi etorri, nien aizeli galdoz, eta hau ez da Gerediaga elkartea, baina igual dauz, txatxe piuli pasako da txatxez piuli behintzat. Bai! Eta Xabier Usabiagak, pitilingorri, sex shopian esan hemen moduan, el inglés se enseña mal. Gaur daku gai oso polik bat, ze beti, aiozu musika bajauzeke pitin bat, daula jota tope. Barkatu. Eskontua da, beti askotan, programatan eukizan dula koleti hori Euskal Herriko. Ez, beti, Euskal Garraio Publikoa. Euskal ez dakiz zer. Euskolabel. Bueno, hori ez du, bai, esango, beti formula hori erari, ordan gaur esan du. Gaur, tope. Esan du, Euskal Herriko, Euskal Zale, Euskaldunak. Eta hori oinarri, abese urteten dan, Vale, eta hortako berbaiteko ne aldamenian, aditu lehenengo aditua, hola hortako listorra, potene! Opa! Patxaluak ez dira. Eguerdion! Ez da guapatzen ferrain. Eta hori gabon, Ipar Euskal Herriko gentiari. Oso, ondo. Josu daku hor, maiatzaren bateko, prekarizua, mileniala, a.k.a. Josu Zubia. A.k.a. bakitzen potene? Bai, katu. Eta bere adamenian Markon tximinuan nantzea, espetiek potxonia zerbik etorri dala, eskerrik asko espetiek. Berezbe, aparrao tamen eskinaten. Oso. Oye, sigortuta. Oenda la bia este hain ondo portau, eta sigortuta. Bai, zaintza gara fanda. Bueno, a ver, gaur ekainak bi. Igandea, ze azkar pasaudan. Bai, Josu, zut kursu bat izen, ez da euskal kulturan inguruan. Master bat. A ver, si Josun master bat, volumena ondo regulaikiana. A ver, barkatu. Enpana uinez momentu baten, bai? Bai, neukan derrepete benkiston zaratia. A ver, kronometrua jartia ez du xat, eta hor da ez da, ostras. Emuten malmazineko tunelien eguela hor. A ver, jazta, dana ondo dau, bale? Berapenak eta ondiok ez goia, 30 segundu bez. Kontua da. Potene dana doia, ondo. Kontua da, nik uste dut gaur aho batez, danok bat gatozela, gaur jorraktugun gaixa dela, kaka bat. Oso txarra da. Euskal Herriko, Euskal Zale, Euskaldunak. Bueno, abia punta ez da izango, ze ez dago titiek, bez. Baina Josu, zeatik proposatu zuen gai hau? Ja, osea, kulpian eria da, ez da. Gai hau, no me jodas. Claramente. Ez, a ber, nere ustez gaizki ulertu bat egon zan, WhatsAppian, eta ja. De repente, taldeko batek be ez daki euskeraz, ez da? Ez daki irakurten, eta ez dagoen irakurri ondo. Bueno, ez daki, barkamena gure zuentzun? Bai, barkatu. Ez, Euskal Herri danari. Gizurra. Euskal Herri danari. Beitu, quédate con la neve acá. Ez. Exclusiva. Bueno, programa que hasiko gara gau. Ya se berandu, ya. Ya se berandu. Plaxak, bueno. Beti plaxak kulpia. Josu kidatzi duen. Euskal Herriko ur markak adibidez ondo egon leike. Plaxa entzun. Eta ez, plaxak idatzen urrengoan Euskal Herriko, Euskaldun, Euskalzaleak be, guapo egon leike. Eta Josu, baita, hobeto, bai. Perdón, no entiendo el vasco. Bueno, gaurko gomidatuak dira Galde de Balde. Potene. Galdegetia de Balde. De Balde. Zeintzu dia, ustez, Galde de Baldekoa potene. Avanti. Euskal Herriko kriptotxaponen enpresa bat da. Zumaiko enpresa bere herrian bakarrik ezagutzen dute, eta zabalpen emateko etorri dira gure podcast arrakastatxura. Duda bai. Peio reparazi 1000 aldiz idatzi diote sare sozialetetik beraien promo egiteko, baina ghosting polit batekin konformatu behar izan dute. Beraien ametsa Galde €1.000.000 izenera aldatzea da, baina oraindik asko falta zaie horraino iristeko. 35 urteko zahar gazte batzuk dira. Ongi etorri, Galde del Aldeko. Bueno, hortik zantzia zen ya. Komodo, bueno. Bai. Hola. Hola.
ongi etorri, zei oso. Oia, magiako... Magia. Zea, voluntarisuak igoten dian maura, azera, etorriko zara eta, bai, eta jaik egiten da, eta dator, eta ia txaloanak isildu egiten dia, eta ez, bukaera arte, ez da. Bukaera arte, asiatik, bukaera arte. Bueno, Barkado, esan dezu ez, Zumaiko enpresa. Bai. Diñote. Osea, Zumaia, gu Zumaia Wikipedia garako. jaten dagoena, hori. Bai. bueno, potene, menja igual, azken programara iritsi gara, ondarrera. Gu Zumaia rak. Benetan gaina? Wikipedia jartzen da. Wikipedia jartzen dago, Noiz esan da Wikipediak izurra. Noiz? Oi, Wikipedia en kontra, Harry. Idatzi, azkenian erreklamazio horria, eskatuko dozue eta... Bueno, que jaite gure gozu idatzi, wikipedia @consejopetic.eus. Dala oinatiko revista bat. Bueno, hasi horretik... Arratsaldeon. Hemen problema badau. Ze behin, hemen seinalu geben honek pitilin festaten muten ebela. Bai. Bueno, gaur da... Eskontza bat. Eskontza, buah. Eta gaurria da, zea bat. Nola ditu bihar zeiuztegu? Stuart, Ortega eta Gasset. Stuart, Ortega eta Gasset. Nor da nor? Stuart, Ni Stuart, Ortega, ni Gasset. Gasset. Ortega eta Gasset. Ah, vale. sabes gaude ordenean. Stuart, Ortega Lara eta Gasset. Vale. Saiatuko gara, Larare banekan izena jartzi baina. Vale. Stuart, Ortega Eta Gasset. Eta Lara. Eta Lara, eske hori. Eta Lara. Eta Lara, ojo. Argi, Hora izango zen txistia ingura izatea, baina geizki ikia. Bai. Ortega, Stuart eta Lara. Bueno, galde, balde. A ber, ze dakutzu esateko zuege Euskal Herriko Euskaltzale Euskaldunen inguruan. Ortega. Berriro gaia zeintzan. Euskal Herriko Euskaltzale Euskaldunako. Bai! Euskal Herrian, Euskaltzale, Euskalduna, Euskal Herritarra, zer da Euskalduna izatia? Zer da Euskalduna izatia? Hori igual aurrengo galdera. Bai, zer da? Bai. Atletikeko jokalaria izatia, adibidez. Bai? Fuitz gogorrak. Bai, oza, zure prototipo bat hori izango zen. Vale. Ez. Ez, claro. Nico Williams. Euskera no, eso no. Eso no. Ja. Vale. Prototipo baten bila gabiltza. Claudio Landa. Bai? Claudio Landa. Bai. Baitu. Gaina zuen zinean bere programa baten, ez? Debatean. Jateko moduko. Jateko moduko, no? Hau bakitzu, etorri xaten bat juergan. Pasauta bain juergan. Eta, bueno, begitxara begitak egutxaratian esan doztan. Zu jangarrian egon zinen. Tarik, nola? Jangarrian egon zinen, Tarik. Komposton garri emoten dago, Ni jangarrian egon nintzen. Ni badakit bai, beste histori bat plasai gertatu zitzaiona bere... Baina, bueno, hori beste gara da. Bai, kontau. Euskalduna zan. Zita bat zekan, zita bat eukizun. Eta hor bildu zitzaion beste pertsona bat, hirugarrengo pertsona bat, esan ez. Laguna? Laguna bat. Jode, plaza, hacemos, no sé, jode, zu gaina jateko modukoan ebilizinean ez, da bestea bere zitakoa bat esan Hola izan zen. Bai, remonta. Hola izan zen pixka bat iragarkitara goaz. Bai. Bai, remonta zen una, ez? Bai, remonto gebe. Osondo. Beste zozo buruzu geiketia, Portillo. Ni pixkat gaia ekiten nahi naiz. Ez, bueno, beste ze bat, zutani egonda gauz, kugun baten bat kaka egiten eta beste gitarra joten adibidez. Bai, arrazoi, gaina grabatuta da. Grabatuta da, bai, esan gurot, bat, bueno, tronuan, ez da, Jesu y la Republik esan ez, eta absolutista, eta bestia recuérdame Koko kantaiken. Zeinen esan nun. Hori da. Bueno, nik uste desta la komenizatia, Gaina nik esan nun, iplaxa, kakaitan itxak, ontsen hau, dokan. Eta sartu nintzen dokako kamerino eta kakaitea, eta hau niratzetik gani, no ba, irekin da, nik kakaitan itxak, bai. Hasi nintzen kakaiten, atia itxita, da entzun, atia iriki, eta atian bertan, tipuak gitarra jotzen ari. Recuérdame, eta bestia. Arritzekoa, Gasset, parandan kakaiten. Bai. Hau ez dago, parrandai kakaitez duna. Zeinek? Nik. Zuzena Gasset, egisa hor. Gasset. Lara Edo Lara. Josu, a ber, zer da gaur egun euskaltzale bat izatia? Bueno, gaur euskaltzale bat izatea da, izaro entzutea, alde batetik, hori nahitezkoa da. Bulego baita. Bulegoko irulegiko eskuan abestixa ona pentsau izako.
Temazo, bai. Temazo, De hecho, temazo bada, Nik ez dela entzun. Ni ja malkuak ateatzen. Bai, ni De hecho, ya, babile... De hecho, bigarren partia ez da konta, oina, irulegiko eskoa da berez da, takto retal bat iken ebien medikoaten eskua. Baina, bueno, horrez gara sartuko, ze bestela euskal... Lokaltzaia bai izatea da, pentsatzia irulegiko eskuan zorioneku euskera gala. Adibidez. Hori bai bada. Ba, irule, zela da, kantua. HD hartu ezazu. Eta hori da, esku honetan dago zure ondarea. Bai. Bueno, Hori da arratzia. Eta hori da, oza, takto rektala bezala ere. Bai. Bukatzeko ja. Bai. Hor dago. Horreko hanka. Zehose gehituko zeben, zeda zuetako gorrekon eskaltzale bat izatia. Euskal Herriko bertsolari txapelketara fatia. Bitu, bai, bada. Bai, tostoia, goiz eta atzalde. Tortura doble. Ez. Ez guztiz, Bertzuek, bertso munduak represatzen daion gaur egungo nolo esateko intelektualidade horren kontralde o kontralde zeu. Eusnop. Dantza ebitu, A ver, eskua gora. Bueno, niño, solo está aquí, Kontralde. Itxotxen, entzun da mezue. Kontra alde o kontralde? Contralde, por supuesto. Bai, ni por supuesto kontralde. ¡Contralde! Contra edo alde, zu zer zaude. Bueno, niño, solo está aquí, edo alde, zu kontralde. Por supuesto. Vuelve a casa, vuelve. Hori izan plagio bat izan zan. Hori plagio bat izan zan. Plagio bat izan zan. Plagio bat izan zan. Josu, zeatik zauz gure eskudagon alde. Joder, qué cabrón. Kantua, es que asko gustaizako kantua. Eso barri. Kainak egin gure esku. Kainak egin du, gure esku dago kanta. Honetan? Hori gustaizako. Gure esku dago. Kainak gure esku dago. Es que... Baina aktiboutako zu antivirusa. Hor, badakit. Ai, Bueno, a ver, zatzioz gure eskudagon alde. Baina, gure esku dago, gure esku dago oso politia, dala, kantua, kantua, hasierakoa, kantatzarrak, dio, oso politia da kantuarik. Kantua. Politia da, kantua politia. Kantua, movidia. Movidia ya, next. Ez? Nun gehiatu da gure esku dago, berez? Kaina kaien. Azkena mendilan, ez? Jon Maian gaztasati baten. Azkena mendilan. Oi, Jon Maian gaztasati batekin hasi zan. Eta oin, kain... Jon Maia izan gaztasati batekin da, oin eire sortu da, ez? Ja. Bai, ez dut ulertu. Nik ez. Ni ez dut entendido. Eire da, bueno... Eire da, garatu nahi baduzu. A ver, bai, mesedez. Jon Maian alaban. Jon Maian alaban taldea. Joder, txori bat. Horienek. Hombre. Ados. Bueno, ba, urban. Endonga mia, zeustu zu. Potene, oñatiko, eire karriku, beitu, por cierto. Eire karriko zuen? Oñatiko egunerokotasuna. Bueno, ez dakigu, baina eire entzune ben aurrekoan kotxian. Baina, zein? Ta ezien deuki zebe. Eire. Piskat, eire pikakorra. Ez. Portillo. Bueno, ez da. A ver, honen Javian nunda. Baina, esan eben, beitu. Bai, avanti. Neire bai. Eire freskua. Beitu, baina horra adibidez badau gure eskudagon azken arnasa, berete loritzu den moduan azken arnasa eman nahi nuke, ba. Gure eskudagon... Izan da kaina kaien, izan da azkenengo kantu, azken aurrenengo kantu izan zen, itziarri tuño eta dupla. Bai. Bilakatu ginen. Eta horri bul dantzak. Bai, hori oso gogorra izan zen, Nik oso torretik zela vuelta bantzokira denba luzez. Baina nik hor, adibidez, izan leke hori debate bat, igual, moderno izan gura hori eta euskal zale proiektu bat igual ez diala askotan ondo eskonketan, ze adibidez gure eskuagon hasierako kantu ikoniko, oso famoso hortan, claro, agertan dira Pancho eta Pello. Ez da gizebak izer, esan gurot. Josu Zubia. Ez da agerketan dupla, ez da gizen musika estilo izango zen, erregetoia, urbanua, o ez dakit.
claro, igual hori ez da oso ondo eskonketan. Eta igual hor daugakua. Euskal zaletasuna zaharkituta geratu da. Hori korrikako kanta berrian ere bai ikustea. Korrikako kanta. Korrikako kanta nik uste... Esan dezake gauza bat. Bota. Zure ustez, a ber, batetik amarrera. Korrikako kanta. Zure ustez. Batetik amarrera zen Gazet. Batetik amarrera. Bai, Hamiltonen eskalan. Aurtengo... Arro herri korrika. Arro herri korrika. Nik? Arro herri korrika. Korrika a egiteko minus. Korrika egiteko bai. Nik bai, korrika egiteko bai. Eta una... Baina abestia bere Eutanasia hartzeko, osotasunean. 10. Berriro? Eutanasia hartzeko... 10. Ke cabrón. Ez, begira, nik esan bio gauza bat. Joder. Hasieran egisa da. Joder, entzun duzu? Bai. Hasieran egisa da neri asko kostauxatela kantua, asko. Onartu behar dut. Baina, izan da Rupert Ordorik amoura. 10 aldiz entzut. Eta, ja, azten da sartzen. Ez. Azten da sartzen. Eta gero, nere ustez kriston kantutzarra da. Botadot. Baina, a ver, Josu, zuk entzun duzu sofan eseita. Zu jarri zite korrika egiten kanta horrekin. Zu jarri zaite korrika egiten. Gabesti gabe, azteko. Pizkanaka, gauzak pizkanaka. Parte hartu zenuen korrikan? Parte hartzaia da. Bai, hartu zenuen. Bai. Nik ez? Ez, ni erretiratu nintzen urte hartatik. Eta ez da bueltau. Ez, eta naiz bueltauko. Ez, Ez. Zeba? Aparte, zarautzetik azkenengo urtean pasasan goizeko... Baina testigua eramatzen, no, gaina? Bai, horre erretiratu nintzen. Arrezkixiatara eta venga. Ez, korrika neola... Bideo bat dago. Ezin nun gehiago da, testigua ondoko pasan nion da, kendu nintzen. Bai. Benetan? Grabatuta dago. Me cago en la... Bueno, lasai, a ver, eneko goia Donostiko elkarteako kerra baina ben, así que... Zeintzun. Joder, hane baina testiguan zain eta korrika... Eso zain imun. Ez? Eta hau bideo bat rollo dara txoloka eta eneko goia hola. Bai, egila. Etorriko da baten bat hori, neri belaunikatu eta testigua mute da, ez. Hombre, belaunik agetiatzen biharren mute gine ondo eguen, Ni erretiratu nintzen urtean, Bai. Xavier Txurruka Zarauzko alkatiak pasasi... Wow. Bai, Ba, betxu, Napoleon txiki. Napoleon txiki. Betxu, guk aurreko urtean, hauza indala 2 urte, Potxe eta Lotxek hartu geben kilometro bat baita. Sekretua. Apuntatu hau. Arrasaten, Oñati eta Arrasate artean, claro, se la jende asko kezkaketan duen, ikendia kilometroak guanatu. Eta hor da guri toko esakun, 200 metro, holako, zehose. 200 metro azkenen gora hau, eta zen eben, ala hartu hau eta fuera. Oso gaizki pasau geben, kriston notza egiten eben, ere ustez. Bai, gertatu zitzaiten, nik pentsatzen nuen bai, kilometro erosita genekala, eta zala, 100 metro, 200 metro, ez? Lekuan eta bezala. Nik uste tokatu zitzaigula justu kilometrua. Eta aldapa gora. Karo, niri joan, txaketita batekin burge, otzaitezun, eta petua jarrita, dana, euskaldun euskaltzaile... Oserta. Hori. Euskaltzaile. Jakorrita, Euskaltzaile. Bai. Eta hor aukeratu berri izan nuen, euskerakin batin. Edo bizirik jarraitu. Momentu hortan esan nuen, igual me gusta el castellano, Bai, leheneko bizitza, ez? Hori da, bai. Bai. Eta hor duztik, Txoria nuen maite. Egun hortan esan zen, yo soy calahorra. Déjate de hostia. Ni calahorrako anaz. Bueno, Josu, modernitatea eta euskal zaletasuna onduz kontzen dira, ez... A ver, baina hau komentau du, ez? Bueno, a ver. Ez, paso gora korrika. Segun zeinek ataten dauen. Egun zeinek aurpegi xamuten dauen. Ez, bueno, zune bat. Bai, Potene, Josu, medio zuen aurreko oindela bi aste etorri zan zune bat, ondo ataten daue dozein kantu moderno, eta jente dan apoia iten, eta oso guai. Bai. Gero ataten daue, zeinek adidez kantu moderno bat, duplak, eta... Baina nik gauza esan biot. Justo dupla bai. Dupla bai, baina, bueno, ez dakiz... Vale. Mikel Márquezek. Autotunia, eta ez. Beitu, banik, a ber... Zure begiek mintzen daute... Stuartek eta Ortegak abertzeako nesateko. A ber. Kontuta, aprobetxauta korrika kantua ia sartu ditugula. Oindala, a ber, txoine, justo, hau ez, aurrekoa bez, hitzekin, ez.
aurrekoa, Muruza, Labazu, Mademoiselle, autoko. Gorrika! Hori, hasieran oso kritikaua izan zen, baina azkenian kantutzarra bihurtu zen, Nere ustez baita. Altza ezkerreko besoa! Klika! Klika! Horreatxe eskubikoa! Marijaia dugu bizda! Bai. Klika! Ni 2016koa nahiot. Zeina 2016koa? Zirkorka. Hori da. Eskuntzaren malabarista. Hori. Ba, nire ustez onena gaina... Nire ustez onena dudi gabe, eta gaina guri gau pasa bat da beste altza digu, kanta horrek. Betagarri abestia. Baitare. Pena... Txalo bat. Retireikiko. Pena betagarri nada. Bai. Ez, gauza esan gutzut. Betagarrin temazo hori hartzen dugu modus operandi. Zuek uste zuen, obetu edo okerra dugu beia. Obetu. Bueno, horta zaiatu. Horutziko dugu? A ver, zuek etzak izango horko musikoak. Vale. Ez du. Wow. Bertsio horiek. Hausartak. Hausartak dudarik gabe. Hemen digo, bidapen bat. Planteatzeko bialdiz gauzak. Baina ondo, Hor betagarriri funtzionatu zion behin. Osa, betagarri hasieretan horrelako disko bat atea zuen. Bai, toitzena eta bai. Bai, Bai. Full ekipazioa zauzena eta hori? Ez. Zain naiz. Aspaldi. Jo, bai. 2000 urtean esango dugu. Bai. 2000 bueltan. Bai. Flash handiok etzan jaixo. Ni nintzen proiektua desu. Tagu, Nien horrako banokan bosten urte hola inguru baina. Horrek nenezak horrean ez ebese. Bai, de hecho, espeiekek ezagutuko dau abiadura handiko trenen obrak ja akabota. Guk ez ezagutuko dituzu. Proiektuan ideia, bota baina esanen, bai, bi urtutan nien jau. Eta, bueno, luzatu zen apur bat ondio. Apurtxo bat. Bai. Bidean gara, gure esku dago mugura. Bai. Zuen ustez, euskal zaletasuna eta euskal herri, euskalduna naiz, hori askotan rollo txapa bat jarteko mura ebalten da? Osa, euskaraldia modura. Adibidez? Euskaraldia. Euskaraldia. Zer pentsatzen zu euskaraldian inguruan? Zer iritzi dakazu, A ber, hitzatekin definiu. Txapa emateue, osa, zentzu guztitan, az? Bai. A ber, baina nahi pentsa gixat, iritzi jaun horretik, da autu bada. Autu bada, eta ero pentsa gixat bai, bueno, historiak emun dauen, igual gauzarik ez onenan, hau da, nazismuan. A ber, txarrena ez, onena ez. Horra dauz gauz, no? Bueno, nazismoan adiez zer egiten zan? Gizak egiten zian zerrendatu, zenbak izan arabera, koloreka, ez da gizan. Bueno, txapen arabera. Igual. Nahi irutzea, euskaraldia dela politikariak eta erakunde publikoak eskua garbitzeko metodo bat. Baina zer eskua garbitu? Jaboita urakin edo gelaz. Osea... Fairi eta dana, bai. Eta igual legio eta da legia. Osea, garbitu aldan ondoen. Ja. Ondo fuerte gabiz. Gero bukaeran... Oye, pues ha salido bien el Euskaraldia, Baina, eta zea asmotan eskua garribiketako. Zea asmotan, gukin deu... Zeitxura emuteko. Euskararen alde egiten dugu lan. Txaparipe bat, ez da? Pio makillaje bat, ez da? Desazelerazioa. Hau solana, por el bien común. Osa, irutze zait, Carlos Iturgaitzek gehiago egiteula euskara gatikan? Hori. Aurrileako, esan berriz portillo aurrileako. Bai. Ez aurrileako. Bai. Irutze zait, gehiago egiteula Carlos Iturgaitzek euskara gatikan, euskaraldia beha. Momentu, oin euskari buruz gabitzera. Abizenakin bakarrik ya. Pa que entendamos todos. Portillo adelante, una defensa. Desde Calahorra. No, desde Calahorra. Una defensa a Carlos Iturgaiz. Zenak esatea, ya esan dira. Euskeraz, baina dano que tendezeko. Soy mesur. Y al monte, con el PNV. Con el PNV. Vamos, hombre. ¿Lee usted? Ahora que lo reverbo. Nik euskaraldia definiuko neben, bi dudakot bi hitz bat oparipe o anekdota.
Eta ustot euskara anedotatik ezin dela biziko, bestera anedota besterik ezan izango. Nik ikuste paripea bezala. Paripe. Bai, ez dakit, helburua zein dan zehazki, jendeak gehi euskara zitzeitia, ez dakit lortzea. Hasieran igual efektu gizun? Hasieran bai, baina ja... Nik herrian igual bai sentiu nun. Bai. Batezek kanpotarrakiko. Igual kanpotarrai bai igual lagundu ziela pausu bat ematen. Ja. Soy Belarri Prest. Komunidadien Háblame en vascuento. Háblame, Masco. Baina hori oso fetitxez, háblame, Masco. Somos vascongados. Hori leku publikotan daun kartelitu bezala, medikuan, euskeraz badakito, nola jartzen dugu. Gero, aztez euskeraz da... No. Soy de Calahorra. Que igual en castellano te entiendo mejor. Bai. Bueno, bizitza. Ja, baina hori oinatiko dira asko pasaixaku. Segure euskal kixia da bastante hori txinera o... Ala. Potena jota flipau. Txinera, bai. Hori, azten garenean velozidadia ez da hitz egiten. Hitz egiten ez, berba egiten. Eta esaten dunean adibidez. Itxiatia ereitxa. A ver. Zein itxia kotzu oinatierren inguruan. Ez que hori da. Ortega, Stuart eta Gasset. Ez, a ver. Hanketa ma primua. Hori. Txisto egia, ez? Ja. Ja, a ver. Bello, gauza bat. Nik herri bazkai baten nahiko nunean. Etorri gomidatuta zauz. Igual egia esango dugu. Estuarretanik euki genuen sortia oinatin afaitan eman ziguen oinatiarrak. Afaiten. Eta esan genuen, ostra, hemengo jendia kuriosua. Kuriosua, zezentzutan? Rumoriak ez daude hain urruti. Baina, kuriosua zezuk ikusi zen jendean itxura, eta esan zen, pixkat hemen borboien bat edo, ala esan zen, izakera. Baina zora garri, oso ondo pasan genuen. Vale, esaldi baten, oinatiarra nola defendiko zebein, Ortega, zure txanda, esaldi baten, oinatiarrak. Naiz irratia. Jende ona eta alaia. Ja, bai! Pelotia egia pegatu. Kuriosu ez dut erronde jende ona eta alaia. Eta batzuk oso pesauak. Ai! Etxo miak eixo falta dira. Ez. Zuk, Stuart? Oñati arrak. Oso pelikula hona zuri, Stuart Little. Bueno, Stuart. Oñati arrak. Filtro barik, Venga. Mira, pelota izango. Filtro baek. Ez ulerte errazak. Epa. Ez ulerte errazak. Osa, ulertzaiak. Osa, ulergaitzak. Gaitza ez, zaia. Ez da erraza. Ez da erraza. Portillo. Jendia sin más, herrilla polita. Jendia sin más, herria polita. Hostia, hori oso poetiko. Balio digu. Horre fondo da. Bai, gaina junitzan, lanea junitzalako area, eta jatetxe baten janun. Jatetxe baten azkenean, bueno. Eta oso ondo, Bai, zer jatetxe? Ba, ez da git, behirako ekundan, baina... Mauska. Baina, ez goratzen izenetaz, baina ondo janun da gaina... Seguru bergara zara. Ez. Ikaztagarrako bokaibak, ez? Ez, baina janari, ostra, txukuna, Ikaztagarrako bokaio... Rollo modernito, eta... Mauska. Nire ustez mauska. Mauska izango zen, seguro. Ba, seguro. Ba, bitu jaitxi daue. Bai? Ez da buen itxi. Baina ez da itxi bihar. A ver, Euskal Herria entzako mezu bat. Bueno, a ver, hau publizidade igual, Ez da publizidadia, baina ez da hue itxi. Baina bat emate gura badau hartuko dau. Osa, ulertzen da. Ulerte rasa. Ni gure gauzat, gazetentzako, bai? Bueno, eta plaxa, eta zuebe ibiltzen zai monologo tanta hola. Ez, zorionez ez. Gazet, barkatu, justo hori da oso guk oinaten arte du zuri gazet, ez? Bakatu, txiste, ez da zu ulertu. Karro. Avanti, galderia. A ver, galdera da. Galdera ez, proposamena da. La propuesta Oñati errentzako txiste barri segura dugu. Ja, aitxatama primuak. Eta bestia zesan duzu, itxi atiera aitxata hori, jazta. Naikua da. Nik guztot, ja, hemen gaur bukatu inbidala, ofizialki, txiste horrek erabilteko aukeria. Innova. Bai, ni ados nagoa, Nik bako bat, adibidez, oñati hartasuna definitzen dauela, mundu geozta globalizau hontan, zuk nun irakurte dituzu notiziak. Goien irakurten buzu ez oñatiarra. Ruperak irakurten buzu bai.
Ruperak.blogspot. Neri hori pentsa izat, detalle oso polilla. Ni plaza ikusita jarriko nun oñati eta iriki mundura. Ábrete al mundo, ¿es? Bai, ados nau. Ábrete, hori izan ozta neri justu urologu. Bueno, eso es aquí ez oso ondo, eskerrik asko mendik, zerbitzu publiko amatearren. Euskal Herria, txirrik itxarraka aurre ebatzeagoaz. Ze zentzutan. Orokorrean? Orokorrean. Atzea, no? Horrea? Bai. Terrorismoan atzea. Terrorismoan atzea. Bai. Vale. Vale, garatu hori favorez, terrorismoan atzea. Hau da, sartu gaiz, claro. Claro. Nire gatik anlazai, ustez biago gatik nire zela okero pasatzen nire gatik baino. Gure gatik? Sí. Bota. Txo, es que dakumen musika importante bat jartzen duena, gauza importante izaten dianean. Alda la contra, hori. Eso es. Alda la contra. Naiz irratian, hausnarketak. Portillo. Ointxe. Gozatu nahi nuke zuk bezala. Normalian sintoniak motak izaten dira programata, Portillo, garatu terrorismoaren bentajak. Bentajak ez. Nik bentajak ikan ez dut esan. Esan detena da... Atzera mundu gula, atzera gafanga dela. Kikildu modu. Kantidadian, ez? Oida. Kantidadian. Oida. Kantidadian. Osa, lehen oso terrorismo maia gaur egun da ona. Oida. Gaur egun dagoen terrorismo maia zein ja. Ba hori bizilla bota, igual gora eta bat esatio eta jazta. Ba, gehiena. Gaur egun ernaiek dialogua erabiltze hori bai. Ja. Eta GKS. Ez GKS ya petardo batzu botatzitu bentsa manifetan. Ernai izango zen rollo, Ernai izango zen, urtezar gabe izaten da, ez bota petardo, porque netxakuro sufriuken dau, eta GKS izango da, PUM! Eta botatu dut, ez? Ba, zure txakurak ikastia! Oi. Oso ondo! Sartu, dinamismo apurtxo bat. Zuet, galde balden adibidez, eukido zuen galdeak egiten ditu zuen momentu, beti mutu zuen bi alternatiba. Beti ez. Bueno, askotan emutu ditu zuen bi alternatiba. Zati baten bai. Hori da. Alternatiba horreik, emuteko momentuan, zeta oinarriketan zai. Oda, mai egualeko bize emuten dituzue, edo bat askoz grabiagoa bestia, askoz suabiagoa. Ez behitu, adibide bezala jarriko dugu. Biatza txupau. Edo orgasmoana, zuko eta segun orgasmoan galdera. Gurasuan. Gurasuan eta orgasmo eta gurasuak etzu doia eta... Enes batzen. Zure bikotiakin orgasmo batea iritsitakuan, bai. zen nahi duzu oiukatu. Zure gurasuan izena, edo zure neskalagun edo mutilagun goian. Ba, galdera oso nada, bai. Ados, no. Gurasua. Gero baita ere gurasuak segundola izena, baita ere. Claro. Horacio! María José! Timoteo de la Cruz! ¿Es? Anjon! Nire kaso ez, nire ama Sara da, orduan... Concepción. Sara! Mutau Sara, ba, bueno, ez? Sara! Beste personi Sara, nire orgasmoa. Iritsi baino lehen onena jartzi dozu. Onena, Sara! Oida. Sara, baino gero baita Antonio. Antonio! Hor gauza da, claro, exana izena erabiliezkeo, hor gero arazotxuak sortzeko aukera daude. Egon daitezke, bai. Bai, bueno, baina komunikazioarekin dena konpontzen. Maite izena bali baga, bueno. Maite! Zaitut. Karo. Ja hori gero zela arreglau, ez da? Maite da, ze maite, maite ditut maite gure bazterrak, ez? Zau, la rojota, jartea Mikel Lagoa. Bueno, bai. Ez, adibidez. Bai, berria da, berritzailea. Apurtzailea. Unai, ze unai, aporkula hartza... Beti horrekin. Oso ondo. Andoni, eldu joko... Galdera horite deunian beti imaginatzet un mes zurtzu bat, hor... Hipolito! Ez dakila zeitzen esan, ez? Baina hor ez dakizu... Bueno, baina, segun... Ez baitu ezagutu da ez bali maki ezer. Vale. Tamen digan ez badue... Adoptau. Ba, beste aukeratuko zuen. Baina, igual ez daka exa. Hori beste aukera bada. O, bere gurasua bere exa izatia. Bitu ez, hori oinatin adibidez.
Eta bilak esatia dazka, hola. Ba, bueno. Maria Jesus, Maria Jesus! Olako gaia jorratzaitu normalen. Hostia, bere burasua bere exe izatia, oso imagen. Zare buruan puzle bat behar izan dut oso... Gaur egun ez da... Hortaz, atzeraka goaz. Atzeraka goaz? Osa, endogamian atzeraka, ez da? Ja. Oñatin ez, Oñatin ez. Al monte, con el PNV. Una vez beste bajarri barkatu. Hori me urten izan. Josu, Euskaltzale izateko derrigorrez Euskalduna izan bizara? Eta alderantziz? Ez, Euskaltzale izateko ez dago zertan Euskalduna izan. Oida. Bitu jongotzona aldaparena. Euskera... Ikasiko dau. Euskaltzale, a ber, saleke munduan oroar, egon daitezke euskaltzaleak, egon daitezke, bai, baina Euskaler, bai. Eta zua dezatik Euskaltzale ez Euskaldunen alde? Payaso dalako. Euskaltzale ez Euskaldunen alde? Euskaltzale ez Euskaldunen alde. Ez dut hori esan, Ba, zer esan duzuna, Josu, a ber. Jo, que se. Ez da segura erantzutia, Josu. Venga. Bueno, a ver. Plaza. Bai, azkeneko galdera. Baina azkeneko galdera da gairik sua biena. Hau, bi ordu. Bi ordu? Bi ordu. Ez zema, berta bar minutu. Oia sortu eta erdi. Ordu erdi. Kontua da. Eta jarraitu lekegu, Bai. Zuek eukiezkeo, gaur umeat eukiezkeo, nun matrikuliko zebain, Euskal Eskola Publikoa Nei galdera oso nahi dut zait, Bai, ez da? Ze nire bizipenagatik Euskal Eskola Publikoan enun sartuko, baina egia da Euskal Eskola Publikoa bultatu inberdala. Bultatu egin behar dela. Euskalduna eta publikoa. Gehien bat, amildegi batea... Ez. Zueik? Nik ziurazki Euskal Eskola Publikoan. Ziurazki. Zuke Ortega? Ni Euskal Eskola Publikoan, etorkizun batean, nik lana eukitzeko. Bai? Hori ez todo son doble. Bota imera. Irakaslia. Irakaslia zara. zara. Azkenean nire seme alabak klientiak izango da. Orduan... Puerta giratoria. Puerta giratoria. Segundo zatzun gero zi... Buelta dengo zatzun ez pillin. Hori eskola publiko baten bai? Pribatu baten bai, konzentratu. Ja, publiko baten justo zuirrota goiten dutzu, Publikotan uste hotez? Osa, eta egoten finko leku baten. Bueno. Ja, igual eukibiako zu ume asko, eta bialdo eskola publikora sube lana izateko ze hori, eumia ja dekadentzian dauzela esan dauen. Bai. Da igual... Jaiak bai dauzela gainbe. Igual, hor deialdi emberde bai, Bai, ez? Ze deialdi? Euskal Herrira deialdi ingo dugu. Venga, deialdi bat. Txorta gehiago eta ume gehiago. Txorta publiko gehiago. Publiko, bale. Galde de Balden deialdia Euskal Herriari. Aurrera, Portillo, Estuart, Euskal txorta publiko gehiago, Euskal Eskola Publikoan ume gehiago ukitzeko. Mesedez. Hori da, eta protekzioa, ez? Osulatu. Hori da. Eta hori da, zulatu. Hori hori da bidea. Zulatu zure kondoia. Zulatu zure kondoia. Horren geratuko gara. Oso. Naiz irratia. Zulatu zure kondoia. Bueno, baina kagarta luziez momentakin fan aurretik inguna da osmosi ariketa bat. Osmosi ariketa badakitzu ez erdan zuek? Ez. Osmosi ariketa bada, bueno, espetxek da gure gizarte likido garaikideo. Espenen hori azketia. Espetxeken funtzioa hemen zein da? Egotia. Egotia. Eta beste gaino bero gehiago pasa. Bai. Da gure jainkoa. Orduan, galduta gauzen garai arraro hontan bada gure iparra, eta orduan behari begira, bai, beak bere argi horrek itxutu ingo gaitu. Orduan argi horren bitartez gero gure etorriko xokolako zea green bat, bizipos bat, eta horrek gero pilak karreko eskuta. Azkenengo tamintzat berakua baina. Bai, ni diarreakin honintzen oindela gutxi arte, osmosiatik. Baina, bueno, normalian ondurtaten da, Orduan kontzentru megara, eta behari begera omegara isili. Hori. Vale. Ezin da bitzein orduan. Ez.
Emozionantia, bai. Vamos a ir al zenengo partiakin, hausi izan osia. Zaila, zait, espetek izatia momentu hontan, etanak zuri behira... Gehien guztu itxatera da, aboleo egotia, zako pila behira te beha jote inkomodo. Bai. Barkatu ya. Eta normalian aldrez izaten da, Baina... Guazen ben kagarro eta lucidez momentekin azken txampa. Venga, ba! Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Listo, ben kagarro momentu kreatu biu. Programako momentu bajonen, lurra jodogon momentu hori. Ordan, Josu zuretik hasiko gara. Zepatzen duzuek ez da gutzuela pentsauta, edo pentsau imiako duzue. Pentsatu imerde, bai. Kagarro momenta zein izan dan. Zer da bi? Kagarro momenta, jode, otxe esan dut. Ja, baina, zer pentsau behar du. Osa, rollo momentu bajonero ez duzu. Hau izan da, kagarrua. Osa, aguari eta puskarra bota. Bayon. Baina, bizitzan, en general. Programan. Programan. Bai. Bizitzako beha aldozu kontau. Eskenik bakitze. Claro. Ese kontador, no. Bueno, gero esan, a ver. Nere kagarro momenta da. A ver. Bueno, edo izan da, hainbeste pertsona izan da, zela egon dian momentu batzuk, isil-isilik egon gara. Bai. Horrela izan da. Ez dalako espetxek egon mikrofonoak, eh? Isilik zuek, esatezu? Josu. Dana, isilik onga? Bai. Ezakit. Venga, potenezu. Bai. Asi gai nian oinatiko txiste berrixak asmaiten. Bueno, asmaiten, ez du bat bezin. Horratik. Vale, kagarro momenta. Saborra, errefusia. Portillo? Niretzat momentu bajoneruena izan da etortzia. Banekixen, esan bizebela, o programa o etortia. Osea, programi esango zebela. Banekixen, que cabrón. Vale, eso. Nik aurreago etorriko naiz, nik lankideakin Bazkaian ekan, eta honea etortzeko Bazkaitik gintonik hartu baino lehenua. Gintonik hartu baino lehenua? Ostia, kagada ez, du hart. Eta kagada hundio izan da, hauekin kotxean sartzia. Alare gauza, esango dugu, puntual etorri da, Puntual etorri da? Puntual iritsi da. Zeitan gau geha, zeirak tap bat. Oso Amabitan zan hau, Markatu. Bai, gaur igandia da, Goizeko zeiretan. Vale. Oye, ze torri zai orduan. Esate bat jortan Bazkaia aukiekela. Bai, baina goizekoa. Karo, Bazkaia. Larun batetzen Bazkaia, kiston gau pasaginda torri gara. Egun alrebeza, ez? Bai, hori ba, igande goiza, jekitzeko momentu hau. Boa, rollo, gau pasakitu zunien da puntu hori da oso latza da, kaltzei batik bueltia emotia. Zubitzen, non gure festan gau pasa, oso agarra izan zanti, oso horra. Baina jota ondo. Bueno, bai, oso ondo pasan, eskerrik asko, Hortera. Bayon. Asko ondia, baina, a ver. Asko ondia. Gaia, aurrena. Gaia. Totalmente. Plaxa proposatutako gaixa. Hombre, egia da, Euskal Urmarka gire ez dakitela zenbat aio mango zun jokua. Hori asko zobia da nere ustez. Igual bai, Beteluin, Salu, Salzola, asko kontu. Hor gauza asko da. Kaiako ura. Eskolabel. Alzola gaina dana... Eroski. Alzola. Venga, erekitz, oza, ona da, aipatu behar dezuena. Ez, komentatu behar duen Alzolak, gala. Alzola, ez que karo. Horrein ulertuko zuzera zaten Alzola. Dana erderaz idatzi da, ingredientiak. No joda. Ingredientes. Da, Alzola, Basswater, ingredientes. Bueno, basartu ya esperanto pixka. Hori da izaluz. Bueno, gaurko kagarro momenta izan da. Nerea falta? Ja, nerea falta. Ez da bukau, gehi daskat, Ez ez bakarra. Aukeratu behar da. Aukeratu behar da. Hori ez dezu esan, Ortega esan. Ez, bat. Ruleta nera suerten be. Bat ola geixena, venga. Eta zerbeza batekin harrera ezitia. Kafe edo esne batekin harrera Ortega ya ez da bekeixo beturko zamarrara. Keja askoako. Baina ez diguzuelako gonbidatuko, ez gehalako etorriko. Hori da. Ez da unai. Espeiak zuen kagarro momenta. Eta nik hauei kontraiteatik nire etorriko nahi. Oza madre. Baina gintonikakin, Hombre, du da. Espeiak? Hori da, ez da puntual. Betiko moan, osmosi, momentu arraro hori, sobran dagoena. Eta, hori, gaia baita, baina... Bagarra. Ez da balitxo, esatia bari bakarra, eta zuke batia hemen bost. Hombre,
Bueno, gaia oso txarra zen, baina esan miote, dakon pentotan listan gai oker bat dagoela ondiok. Zein. Ez du zango. Bueno, kriston zagarro momenta izan da programia. Kriston zaila iruditzen zait, espetxek egitzeiteula Espainia muitua, Da betriloko bat. Kachondeoa, moura, bari. Zuek zaiatu txokolate esaten Espainia konta gabe. Chocolate normal esan. Chocolate, es que cabrón. Gaurko kagarro moment programia. Aurre lío. Agua eraita puskarra bota. Luzides moment. Zorionak, txo. Larre pentsaiot eta nago ostako. Josu, zuria? Noize? Ba, luzides moment izan da... Nire ustez bertzua izango da. Ya está. Nire ustez... Bai, bueno. Josu. Future. A ver, zema denpa goiaz programa goiten. Esto zu entendido un dio. Bai, luzides esan imidaba. Nervioso jarte naiz, plaxa. Nola jartzen? Nervioso seguregatik? Ez. Nire burua. Bea, ez dakit. Hamiltonen eskalan zenbatean. Lucy, a ver, jare pentsa, Hamiltonen eskalan zenbat nervioso zauz. Ez dakit. Pentsa, baina, ez dakit. Vale. A ver, bat esan dugu, akordoko naiz? Vale, postre zure luzides momenta. Ba, gure eskudagon abestisa. Hoi bai, claro. Eureka, de repente. Bi gure eskudago? Bai. Gure eskudago kontua. Nire ustez gure sarrera. Ba, hori behona izan da, Hori behona izan da, Oso postumorea. Bai. Ondo? Igual telebista, baitxe izan. Bueno, a ver, azkar. Una profesión del futuro. Ze hau. Hau, momentu hau. Ez que disfrutatzen gaina. Zuri Ortega? Terrorismoa, ni uste izan dala punto algidua. Bai. La bomba izan da. Bai. La bomba, bai. Ez que, a Ez da ver. beste zer esateko. Igo ez da, momentu honenean, saioa bukau. Eta hori hola. Txikli estira, bidan. Baina, plaxa zein ja. Jarri bidalako hemen. Bestela jendia hola gozes kagetan. Plaxa zein ja luzides moment. Ba, gaurko luzides momenta desempatau enbiako dot. Ez? Desempatau. Gure eskudago. Epai! Luzides moment. Zorionak, txo. Bueno, ba, hauxe izan da, joa, pilima. Bai. Galde de balden inguruko zeo zeheza, baina 10 segundo besteik ez, kamari. Venga, ba, Ba. Galde da benetako humorezko programa bat. Limitazio ikanez dio jartzen gure denborai, eta... baina gana hartian! Hombre! Balde! Baina gure 10 segundu bagoitza. Danak 10 segundo. 2 segundu gehiago, inbertitu nahi bali maizue kripto txamponetan gurekin. Hori da. Bueno, eskerrik asko torte de galde de Eta balde. hemenik aurrea saioak emotzen gaitugu. Zeintzuk? Galde de baldekuak. Abai. Orduan jendea animatu, ez da hainbeste denboa galdu araziko. Orduan zenbat, minutu, Ordu bete. Ordu bete, bai. Ordu bete? Alare, zuek zenbat zaio zuat, Zenbat zaio goiazen? Zenbat asko. Ogeta piku, ogeta amar. Zenbat, demoraldi isek bastante, zenbat. Bai, horreko demoraldi hontan. Lau, baitek esaten digu, lau. Zenbat zaio zuate? Lau zaio? Guztira. Guztira, boh. Lamabio. Guztira. Temporada hontan? Ez, guztira. Ba. Zarramarra guztira. Amar, gehi aurreko temporadako geita amar edo. Orotara. Amar, gehi beste amar. Berreta amar. Gazeten helburua da, esatia gu gehiago. Ez que ez dakit. Baina, ez que igual inu ya berrogeita amar programa joa eta ez du ezer ospatu inoiz. Berrogeita amar baino gehien dituzue? Claro. Wow. Luzides moment. Guzema? Zorionak, txo. Guk ditugu, usted... 157. Hoi da. Venga ya! Txalo bat. Boa! 157 eta 3 festa gonbidatu guztiak. Ez, 3 kriston festa, Eta gonbidatuak errepikatuta ez? Gonbidatuak oso gutxi, bai. Baten bat, bai. Astero bi gonbidatu ezberdin, hori 300 gonbidatu baino gehiago. Eta danak zarauztarrak edo salbuespenen bat. Oñatiarren bate, bai. Bai. Esan duzu irratsaioa. Bai, programan. Ez que katalan bat etorri zan. Lekitxeko bat. Lekitxar bat. Peio Reparaz. Oriotarrak. Peio Reparaz ez? Baina Olat Salvador, Iker... Lauroba, Xabi Bandini, Aitziber Garmendia,
Beñatin txauz. Baina normalen izaten dira, rollo herrigiroko... Bai. Zeagez? Sin más, nahi nuna esan zan, pizkat pila jartzeko. Guaz eginan pizkat zarramarra ikusten, bueno, nik zuen bialtzen izuela, ze puta mierda da. Osea, aurreko hastian, ez? Ikusi edun gaina, aurreko bidatua. Bideo bat, zan, areto batian, edo, Antxon Telleriana. Antxon Telleriana izan zen gaztelekoan. Bertxo bat. Gaztelekoa izan zen. Antxon Telleria gaizki pasatzen. Bai. Bai, ez que gure eredua del hormiguero. Guk ez dugu sekula nahi, gure helburua da ikustia konbidatuan mugak zeintzuk dian. Zuzertza, marron. Eta Josu Jandro. Itxoin, a ver, guda hau akaboteko. Txoin, guda hau akaboteko. Eta Pablo, zein da Pablo? Ese es ni el hombre de negro, izango nintzen. Pablo hau. Josu, txoin, azkena. Zuek zemak gaila jarraitzaia dakotzu, galde de balden? Instagramen? Bai. 1300, esan dezu leheno. Bai. Gu 1500 da piku. Eta gaina, irratxaio kopuru gutxiokin jarraitzaile gehiago. A ver, hombre, ya acabo da. Es que ricasco te Hoy, Bertxo kometeo prekarioa. Antxonen akordain zai? Ba, toma, Bertxo aitea. Bertxo jo! Josu, hasi. Baina, zer digez egit? Hemen gaude hauekin, hau galde de balde. Eba, ezu etorri, hor gaude. Urrena ez gea etorriko. Ante de... Gu beti gaude hemen, humorearen de alde. Larai, larai.